azkenengo urtitan jasan izen duen krisi honen eragina ba nahiko ondo eruen dugu, ez? Bataz beda, uste dugu ba, kooperatibak dauken oinarri senduetan oinarritu garela. Lehena izango litzake, Antxabaltak urrengo urteetarako nahi bie dauen eredu ekonomiko eta industriala finkatzia. Bigarrena izango litzake, herrixen dauen beste eragile ekonomiko guztiekin talde bat sortzia, eta hor agertu daitezela benetan ze bier dauen herrixen ba, aktibitate berrixa garatzeko eta horrek udaletxien bitartez bideratu. Ingurumenari dagokizonez eta urkulu ardatz hartuta, ba, gure gaukena da inguruko bai zirkuito batzuk gertatzia aizialdirako eraberien auzuetan egon leizken ondare historikoare ezagutara zingo gaukea.